Aztana martxa ontan ez gara hilabete bukarara iritsiko. Zerbait egin behar dugu. Bai, baina eske, a ber, oso itxusia da gure semeari lapurtzea. Zuk ikusi ez du nola daukan itxulapikoa jaunartzeko diruarekin, hor egongo dira gutxienez 300 euro. 300? Bueno, ondo da. Baina ez da dila oso traumatikoa izan, eh? Ez noski beraita naiz, ez du traumatizatzea nahi. Seme! Lapur bat sartu zaigu etxera! Kari dirua eta balioa daukan guztia ere bazoratu eta nagota! Ai, maitia, jaunartzeko pari guztiak eman beharko dizkiogu, balio gutxikoak ere bai, ai, denak laguntzen du. Eta txerritxoa, 40 euroko biletekin gizendua dagoen abaten du. Ai, eraman nahi duzuna, baina segin minik nire semeari. Ai, lastana, espero du lapurrak ez aurkitzea, ai, bada, kajoian gordeta daukasuna. Bigarren kajoian, goitik asita. Tori, eraman den dena. Manden dena eta utzi pakean. Leia ez. Igual mutikoak partida txomat jokatu nahiko du bere aita jatorrarekin. Bere aita jatorrak nahikoa dauka futbolarekin. Tori, eraman dena eta utzi pakean. Ongi da. Bueno, eta ez etorri nire atzetik. Eta are gutxiago zure aita. Badakit oso indartsua eta ausarta dela. Eskerak etzegoen etxean. Bestela bere alarrapatuko ninduen. Saldu dut umearen eta 200 euro bakarrik eman dizkidate. Zen miseria. Zure errua da zure gurasoei dirua ez eskatzeagatik. Ai, maitia, badakizu lotzan dia ematen didala. Ta gainera oso zaila da beraiei dirua ateratzea. Utzi niri, nik hitz egingo dut beraiekin. Entzun ondo, baituta daukat zuen alaba. Ez badidazue eskatutakoa ematen ez duzue berriro ikusiko.